Ordun, jun aurretikan baita ere, Lartaun etxearen aparte, egiten du beste etxe bat, baserri bat, Gurutze auzoan. Eta ze izena jartzen dio? Beak apaiz ikasketak eta izan duzitun herriaren izena. Aurrena apaizaren hon egin zen, lehen komentatu du, Alkalan, ez? Baserri bat egiten du, Gurutzen, Alkala izena jartzen diote. Gero 19. mendean, baserri hori ez da Alkala bezala agertzen, azaltzen da, como Alkale. Eta gaur nola ezagutzen dugu? Arkale, Hori da, gure Sebastian Lartaunek gotzai egin da gero, azkeneko kudeaketak eta, esan zuen, hemen egin du baserri hau, nire terrenotan, bere terrenozian, eta jarriko jot izena, nik ikasketak egin dituen tokilaren izena, Alkala.